txekia, txatxe. Hau da, sufri dutena, Maialen. Tete! Venga, sua, sua. Denboak etegia zabatu baituk! Hostia! Venga, va! Oye, Guruzune, que te nominen a la puta casa. Oye, Guruzune. Hostia, oie, super! Kini nekane, hostia! Mira, ondo hasi, garrea. Pillo! Otondo! Gure lehiakideek ez badakite ere, gaurkoa da taldeka ingo duten azken lana. Eta ez da nola nahiko izango gainera. Lasterketa haundio bati aurrin barko bai diote. Tarragonaraino etorri gara 8 estabuetoko aleginek emaitzerik eman duena ala ez ikusteko. Els Pallaresoseko 10 kilometro eta 80 oztopo hauek ere unerik bingotsena erabakiko dute. Izan ere, gaurko kanporatuak ezingo baitu banakako lehian parte hartu. Izan Invictus! Estrenatzen dugu, Toreru bereko argi. Bueltan nola egongo da. Cuadrilla. Chiquito de arma, venga, capoti oraldi. Venga, yep, ahí. ¡Heavy metal! ¡Hala! Danos terror ahora, me cabizos. ¡Jota sua hor! ¡Hop! Agur euria. Oi. Bat, bi, hiru, Gorria Katalunia! Hostia, sorionak, Zorionak, Teresa. Joder, pasta, que gozaria duzu garbi! Zorionak, txikitita. Zure urte betetzean zorionak. Zena izu, Benito batena? Venga. Venga, borrocha. Bizkaia maite, atzo goizian ikusi. Venga, patriotiko, oza, Bizkaia maite eta zeata. Pasatuko dugu. Bitu, horri ikustezu. Bitu, horre haude. Tripode. Xofe, aurreatu hori mega bendio. Albondigas de curry, zagite da hona dan. Gero tripak. Uzi, txarto. Asteazkenetik gaur arte, zer gehiago galdu dezu. Bai, galdu, bai. Beste 1 gramo gitxienez. Ez, gehiago. Bikiro kendo itxuz, momentu batian. Ondo. Izan da, Hori ezin aluan. ipintzia. Hori ezin aluani. Vengo laun batetik asteazkenea. Hori ezin aluani. Oain, asteazkenetik honea. Bueno, kapi eze Claro, baina ipin bihar. Txapela egin ema hori agata. Hau, garrantzitsua da, Zigorragatikan galtzen badegu, ze? A ver, ze zigor plase da. Ondinoz dakigu zein izango den zigorra, baina aukera dago. Zigorragatikan galtzia. Hoi, aukera hor dago. No, hau serioa da. Ze galtzen badegu pertsona bekanpora. Ja, 10 geazkeo. Zeletak esan dago, 2 joango direla. Nik ere uste dut hori. Bermin. Eta kapitaina igual aiena ere badoa. Bueno, katalanez balegi. Apurtxo bat. Guas Plus. Bona tarda. Bost tarde. Guas Plus, bai. Sisplau. Guas Plus, bai. Batian esatean Guas Plus. Oia, igual, erdia txurtetan gaugilean, Guas Plus entendido. Sisplau. Guas Plus. Tabarrona Juan, guke eukian bakazinotan elaunekin 2009 izan da. Guas Plus. Tabarrona izan da. Oizo, hotelan izena o? Guas Plus. Bi. Hau, gero zabal diten da. Sofa, kama. Bi. Iru neska eta iru mutil. Gatu gurekin jatzu! Bate kontatzen balagi, bosta numan. Bost. Hau da. Yes.
Iepa! Hau bai, sekaderu ona, gorro? Ostia, felpudu, eta gana, ber, ostia. Sekaderu ona. Ongi etorri, hemen. I parrilleta danak? Epa! Hola! Daiana Villa! Ikatza! Ondo bizi nahi uste etorri, bituxa. Bizi gozaten la hostia. La playa goia soin, da bueno. Dana motea, hau zepatzen dan, hemen buelta txoitxia, da bixar. Dana motea ez, urrengua. Da, topera. Mekabiltzo. Ego ezin bihotzea be, hostia. Heavy metal! ¡Viene! Frigorífica, a ver. ¡Viene! ¡Fiesta! Vale, que se va. A ver si se va. A ver. ¡Ahí va la hostia! Zaudeeko. A ver. Bai, hori Kataluniako orki txuri hori da, nola... Orki baltzaba da. Qué bueno, chaval. Ole. Pollo al curry, Pollo al curry. Atxikinto. Hori izan tengo, ez? Joder. Itana jo laite baldin batek, la hostia. Pretenditak atako zaizki. Txain, bekaldia hori. Bekaldia eta hostia. Bekalde nik emantzak, nahi baldin batek. Hortxe, emono. Nun, Hortxe horrekak aiatzen, hostia. hori baino berago jute baldin baiz. Ez. 10 kilometroa hirien ingituk, Lurre ingituk gabe. Splash! Bueno, azkenengo sagarro pilla, Un blen, kopa hori, txirriazka, antzako bari, Eskerri asko programa. Hau Messi ginen, horremizte putada pasauta edo. Heavy metal, hau bada hostia, guai. Belarritik helduta bare etorri ertuik. Ezin dut azte balima, mekau ben dioz. Lako jo bertan da martxa. Oso ondo. Baina, oin danoko eta, kamera eta guzti. Oin guztua zabile, bai. Biarri guztu gehiago. Bestik, larrea hartitza erreza zego, haiek hartuko bizkerrin da... Baina hau hartu zopa bizkerrin pakete hau. Zapata, kanporantza, gerrie geldi besta, barrurantza, eta gero, en eskalador. Badakigu lehiten. Ba! Presentadia aurrera, ba! Bi, gora... Txikiek eta tiro! Kontuz, hau da beste gauze bat, Tari. Osterantza. Esto es un millonario es una chica millonaria para los 5 chicos. Tiene que elegir a los 5. Ahí está. ¿Cuál vas a elegir? Dile Han traído a 2 vascos. ¿Cuál vas a elegir? Que lo sepamos, hay que salga. Eso es de Cáceres. ¿De dónde? Este es de Cáceres. ¿De y Cáceres? ¿Cuál es el de Cáceres? Este. Yo soy de Cáceres. ¿Tú? Yo también. Yo también. Oye, pues coge a Este nació en Cáceres, pero se fue a Azcutia a vivir de pequeño. Los niños son los mejores. Otro story extremeño, ¿vale? Este que... Esto pinti. ¡Zapatilla quitada! Camisetas mojadas. ¡Esas copas! ¡Esas copas son falles! ¡Corre! ¡Direcciones! Berroita markilo. Hoy hartu Eider, berroita markilo. Hoy bai. Qué puto Ni puntio, ay, cabrón, la raza. Venga, yo. Sentadilla, coño. Va. Guay, hau bero. Te dije que está aquí.
Venga, gure profesional. Eixo, Gure izkutsua, mekabe izozua, ostia. Jode, baki, jode. Hosti! Karrera hori aurreneko zeo izan da, ez? Takit, bueno, aurrenekoa, bigarrengoa da. Berez ja ite daunak horrin kontra. Oide, Ganer, oide! Eta goguakin gaude, aurrenekoa irabazien ginen, kendintziguen, eskutatiken, irabazien ginen berez. Eta hau badakau gogua baitareko horrin aurretik hankeatu, eta haiek 3 irabazitu esek duen eta guk aberbentzat 2 irabazitugun. Oide, Ganer! Dios! Ni dana mota noia. Kistongo guakin mentalista dutan hau, da hil behar dabe bai, hiltzea noiara. Dana hon bihot. Goguakat operata. Hori gauzia, pixkat, arantza hori pixuan asuntuan ateatzeko, bixar irabazi. Buruak. Epa, kuadrilla! Venga, atera pixka bat honat. Torri pixkat. Zeiten duzu zeuek emetik ba. Venga, gutaz etxata isa libratuko, lasai. Zeon. Jarri betxe. Bueno, zermuz bidaia, ondo? Ondo. Bueno, ba, kuadrilla, ongi etorri Tarragonara. Lekua zermuz. Ez dugu, emuletzionik ez dugu, osea, Zuri saltzan. Hori da, behar dara pixkatzen, asetasuna eta... Deskonetau pixkat. Movimentua behar etorriko da. Bai, hori seguru. Eta ez gutxi. Eta ez gutxi. Entrenautan hain duguan eszenarian, Kontuz, Zein duzu? Zumba sesio bat. Bai? Pixka bat muskularki hori aktibatu, bihar ez duteko eguina, kilometro pare bat gorrik egin, edo, bueno, ariketa batzuk. Eta zaizeta, faria prestatzen? Bai. Eta, ze menu, a ber, pasta... Oiazkoa... Odolki eta behar lasterketa? Baina, ekarri duguna. Bai? Digestibo, tope, ondo. Bai. Zagardo eta ana. Zen ba zagardo? Lau botilla, bakarrik. Bueno. Ez ebez. Bueno, eta presen zaudete, beharko lasterketa eta bar hartzeko. Bueno, bagizot, talde bat osatzen duzutela, eta biharrare talde modun hariko zaretela. Izango ez da gizten bat lagun, baina aurkarian nortzu dira? Urdinak. Ordinak. Ondo. Ziguta hori buruz, oztopok hasieran, gero korrika saioa, luzago izango da, nani konparatuz, eta gero ja, azken oztopoak. Burua, indarra gorde bukarako. Eta baita ere bidean kontu zibili marrarekin, postarekin, plastikoko seinalerekin, ez galdu. Landu duzen guzti hori, bain prozesioto buruan, eta bihar ja praktikan jarri. Larreak behiratzen nagoela aurpegi batekin ez dakit ze horrek zesaten. Aurpegia da, Ne aurpegia dela. Bai, jo, aizte daztek eta harridura bezala edo, ez? Besterik. Entzute, besterik ez. Bale. Aiora. Hau da, isma. Txipa bat dagoen barruan. Da pulsera bat, onena da eskomotorrean, ni beti jartzen da horrela. Ondo hidratatu, ondo afaldu, ondo deskantzau, eta bihar ikusiko gorkarratxe. Da, bueno, basorte hon. Eta onenak irabartzala? Bai, berdin. Eta ibiltze, pixkat ibili edo igual afaldun duen edo... ongitor... Kaseu ebe bai formal, Hain ez ditut gogoak uteko bihar karrera egitea, baina biharre esuetzean ba izango ditut gogu. Gaurkoa izan da egun polita eta biharkoa ja egun gorra, karrera eguna. Gaur disfrutatzekoa zen. Gaurkoa. Gaur hau beste mentalizazio batekin, pues men, kesi barbakoa, kesi okela, claro. Baina biharre esuetzeakoa ba beste batekin. Nervioa, ja, tentsioa, ja, gorputza gogortuko zait, eta saberta, dena matea. Venga, a ver. Cambio loop ahí, a ver. Gure talismana da. Urdin morea dakate tricolor, esto es la hostia, Bilen hor datorren, hortikan. Nortxuk datorren. Ze Aitor, segi, masaje hartzen, segi! Ontxe torri berari ge, ontxe! Ba ez neken nola izoratu Aitor sudupetarando, bagoaz oraintxe bertan. Nere momentuen. Como joder? Barkatu, Zure momentua zela eta hor masajea jasotzen eta ongi. Ondo. Bueno, eta Gorrotxa, zerrako zeila hondikan urdinago edo? Bai, gaur egin dugu beste sesio bat. Osea, hilea zaindu bai, baina
Zorrua ez! Zaitxuek. Ariketak jarri jau, hor zorri botik. Apalo seko zio, apalo seko. Apalo seko? Zagarra bakarrik. Neurrin. Bueno. Bueno, kuadrilla, ongi etorri tarra gaunara. Eskerrik asko zain lasterketa bat, politia lasterketa, baina bihar egurra eman barra dago. Iritsi daia erakusteko momentua, nola zaudete? Bai. Alex, bai. Bai. Eta taldean nola ikusten zu, zu kapitaina zarela eta? Motibatuta. Bai. Egire zan, lehenko astazkenego rapapolua gine bai pixkat atzen gehatzen nahi zana, anerbeare bai ikustea, goguekin badola, egite adan dauen gontan, ala da hon, bila errikusiko du, Bueno, lasterketa eta mentxe dorsalak ditut. Oso garrantzitsu da, barruko txipa, hemen ikusten duzunez, egongo da txipa. Hau da denbora ematen duna. Orduan txipari gabe, taldeko denbora galtzen da. Argi dago? Zirkuituari buruz, oztopo batzuk hasieran, gero korrikan saia eta gero oztopo gehienak. Alex, kapitan bezala ez daki estrategia du, etxegen dezu hori buruz, baina bueno, bihar kontuan hartu. Talde lana bada, oztopoetan laguntzia badakagu. Laguntza? Bai. Oztopoak dana gainditzen. Kaiolarena eta barrarena, hori landu dugu aste honetan, pase behar da, bakoitza beria. Laguntzarekin igotzeko, heltzeko, baina gero pase egin behar da. Komenigarria da gaur bentsat, orain... Ordu laurden bat korrika. Ez bada korrika, bai. Kilometro pare bat, aktibatzeko eta gero lusaketa pizka. Inbitaute zaila, faltzean hau zute. Zeko badu guria. Baina honek badu karrera gabian, joan behar dugu ikustea. Ni suerte, Suerte hon. Bueno, dena argi eta garbi, zalantzarik ez da? Venga, sorte hon, urduña, izan ongi. Hori jarraitu masajera. Soy korrika ja, baina, samarri zon japien, baina... Venga! Aio! Korrika ja, hoa jo, ze? Bai, korrika ja hoa jo benetan. Bai, hori esaten dute? Gorputza aktibau. Yoga egingo dugu, meditazioa eta estiramendua. Korrika, venga! Ordu laurden bat, funda etorri. Ze? Ez? Venga, goze! Hola, Juliais! Venga! Itja. Benetan? Bueno, uste genuen izango zela unifikazio fasea eta esan du, bueno, gure artean itxingo du eta behitza gure artean ez gara nominatuko. Baina Julian esan duen modun, momentuz eta unifikazio izango eta talde modun jarretiko dugu. Beraz, aldu zuen, nominazioak egon gudia. Berrizen. Ganos. Karrera ondoren, igual, asamblean. Nitzako egongo dirala, egongo dela zigorren bat fijo. Bea, ez da hori. Alako barria badau, eingot, pasau Baina, holan. bustita egongo da, astu, holan pasatzia. Bustita egongo da, lokatza izango deu. Lagunduko zeitu hankak igotzen, eta koalaren nahi ingo zu. Bale, bihar. Frasak hemen. Eldu, oide. Txak! Arra horitiak. Jakiteko nola laguntzia. Venga, izu. Hortxe, ja, koala eta holan egingo dezu, bale? Venga, hostia, venga. Venga, horro! Txak! Borrotxa, bai, ikustea, danak baino pixkato bera xamarreo da hola. Beak bere salida horiekin asko parre batzuk eta botatzeko eta ambiente ona jartzeu. Hori bai. Baina, bueno, gero kompetentziako garaian, pues, konbibentzien emateizunak, kompetitiboki pixkate kendu itizu, baina, bueno, talde bagea eta horrekin inberdegu aurrea eta ez dago besteik. Larreak osteko asko pixkate dutik, debien ikuste guleko dalako da ez, Baina, bueno, sin más, dago ekipoa eta hortzetako azken binin, bate basti laguntzeko. Beste ekipoare badaka, Beste ekipoa, gorrotxa daka, guz, pentsate dut, agilidadeko probatan maialen gehiago dala, gorrotxa baino, eta... Pixu utxea, Bentajare hori ikuste dut, eta, Bai, nik pentsatu dut, biserru eukerak euki inkestela bintzen, ez? Bakitela, igual egongo naizela 5 minutu korrika egiten, voy a estar fatigada, baina, bueno, saiatuko naiz, nik dakadan guztia ematen, eta esken nahi ditut egin ja oztopoak. Eske bantxe izango bazan lasterketa bantxe jungo nintzen, tio, egitea, lasterketa kristengo bilakut egiteko, aber ikusteko nola da, eta bai guztia. Bakit posible dakatela hori egitea. Joen, entrenamentutan egin dut. Korrikan ibarizuna da, ez pentsa inoiz ezin dezula egin. Beti, bai, aldet. Ez esan zure buruari ez, altun, ezin det. Inbiez. Hartuko dugu konpromisua, alako bakarra hartzeko, zabalduko ez? Baina bakarra. Zuan gertu bakizu eko ibarrek, ez? Ura, bazpai. Zuan gertu.
Hablo la ley. A ber, biharko kompetizioa nola jutea, porque, claro, azken finean, sekadorik ez do. Eta dana karta batean jokatzeu, lasterketa batean jokatzeu talde osoko zea, lana. Eta gero pentsatzeu, ja, bakarkako lasterketa o lehiaketa ongo ala. Handik aurrea ja, hostia, programa ja, giro importante bateu. Honein, talde gorri itxuzoen nauna. Gu baino okerro estitu egongo. Guri bost. Gehien eze paretxu. Baina ni baino beto, ni por el forro los cojones. Bihar merdi hau... Bixar topera. Bihar saiatu alden gutxien gelditu. Suabe indana. Nani asko gehiatu ginen. Bai, asko gehiatu ginen. Gelditza mak, okerroek gelditza. Dalen esan dakua. Amar ginen bai, Aldan da geixen distantziatea do, alegindu. Aldan da geixen. Baina ez lertu. Ez, lertu barik, baina bueno, buruakin baina kontrolatzen. Eutzi. Beka. Eutzi, ondo. Baina, deskantzatzea bilerko. Baina, Daiko egiten ditau, ekatzen egitu. Daiko arrela jau mundua. Baina. Amatasua. Venga, gorro. Apa, Bueno, vamos a pasar, Tarragona. Bueno, vamos a pasar. Gabon Euskal Herria. Bihar izanen dugu elkarren berri. Baton, falta hemen, Ibaitxo. Ibaitxo falta zaigu. Berirekin, tío. Euskal Herritik urten gara eta neskak kuartu berdinean eta mutilek kuartu berdinean. Aquí no hay nada que hacer. Hemen ez dago ligoteo ni nada. Zozoan beti dani. Ta, hoi bai, bihar irabaztera goaz. Gorriek irabaziko haurie. Gorriek! Gabon! Hala! Lotara! Tapon male, Bai, ja. Edonin aquí, apunta pala. Gaur arrazaun. Lo ondo indegi, ez? Atzoko puzkara. Puta madre. Gaur, ja, negabuen bideo. Bai? Nik ez. Ni bat ez. Ba... Hostia. Se cae un baino gutxilo. Tipo... Dios! Aktibo! Aktibo! Hombre, buiboizer. Egun, Ibar buibazte, ikabil sos, bueltak alan, bentira morua. Tintan. Txixe egonian egun aldiz bai. Bueno, gente, bo, azalak egun haitzen daben, da gero jaztea, topera. Non Bizkaia... Bueno, Bizkaia, Katalunia. Egunon. Loti ederrak. Hostia, berriz bene, Es que... Venga. Levántate. Aquí. Venga, joder, hombre. Hostia. Venga. Beste, gaina loze egituko gaina. Loze egituko gaina. Ez natze zan nina bijau. Kabroiak! Prozesio gozau. Jutzik nago, Eldu puta aretatik prozesio, Niko gotzu baina pixkatu duri bai. Larrea jaso zer, Larrea gaietak. Esnatu berria eta jaten horren beste. Ez da guztiak. Zintot, bai? Gero esan pajarik motzule, Ara. Asa. Venga, guazen, Ja! Hostia, autortzan gure. Bo, Bai. Oto da pizka keitzua lagartu. Oztopuak izango dira gatzapeatzako. Korrikan nahiko ondo bipoa. launduko jo. Begiratu behar dugu ondo zeintxut dien oztopuak. Jakin behar dugu zertan ondo pasatzia bakoitza. Eta holan pasatuko ditugu, ondo. Hostia, ondo dago, Bai. Motibate. Hemen ura dago, Bai, baina eta ura Ez, hostia, izkinan bitut. Bai. Hauxe kubritzeo ez, eta? Jakingo dugu zer den bi froga jarraian irabaztia. Hoi, jakingo dugu. Herri haupa, Zitigo beti, bale? Bai, ez. Betiko moduan. Betiko modu zer da, ondo. Ondo bineon fatigatuta. Niño fatigatuta ez aiz. Ni buelta maten juti ja... Behaz pentsa hori. Ja, ez dut pentsatu nahi, bine ni bakitola naizela. Ez hasi buru jaten, ez zauko txarra hue. Ezin dut, ez.
positibo eta disfrutatu garrera. Bai, Martinin gaur lortu. Disfrutatu behar da. Bai. Gaur irabazi tope gudinak. Ios. Gurea mandakate. Urdina referentisa joan bieu. Esan da bena, minutu bat atzetik. Gero azken binen buduten harrapaukauz edo harrapaukuzko bai. Venga, talde urdina, venga. Bueno, kapitana. Epa, talde gorrilla, bea, metxe jarri. Gora esteko, talde urdina, talde gorrilla, egunon! Iritsi da lasterketaren momentua, Eta bar, nola zaudete? Gotxu, tensiño pixka bada, baina goguaz. Zer moz, lota zer moz zein duzu? Fenomeno. Eta larrea zer moz zaude? Urduri. Hau da proba, gehien bat zuretzeko proba ere. Bai, jode, ez mentalitate esan behar zaitut. Bai, bueno, gauzatu esango dizut, bai zuri eta bai gorrotxai. Laguntza bai, jasotzen alduzue, baina jasotzen alduzuten laguntza bakarrik. Gero, oztopoak eta genditzeko garaian, bakoitzak egin behar du beria. Hortarako entrenatu duzue, hortarako ikasi duzute teknika, hain da, urduitasuna, tensua, hori igual gimnasioan ez dago, baina hori kudeatzen ere jakin behar da. Zer moz taldu horreina, gorrotxa, ondo? Bihar modun. Bai, behar den modun. Esan diate, zaudetela oso edo agitz entxufatuta. Nabalarekin mozte da, Bai, hainbesteko alda. Bai, topera. Kapitaina, zuk hori nabaitu zordut. Joder. Kaka erramantzi, ni berren behar nahi emantziek. Bueno. Bale, venga. Pues hori da, kapitain batek motibatu behar du bere taldea, eta zu lortu duzu, eta espero ezagun izmak ere bai. Bale? Bueno, iritsi da momentua. Tarragonan gaude, lasterketa, Beneteko Eternal Running, 10 kilometro, 80 oztopo, jende asko, ez dakit hori ikusi duzu, baina jende asko dago, horrek ere ez du asko lagunduko, baina bakoitzak egin behar du bere karrera, bere lasterketa. Talde lana. Eta aurkariak beste taldekuak. Irabazten dunak, lasai. Eta galtzen dunak berriz, komeritiak. Ordon, oain, ditut bi berri, batona eta bertzea ez hain ona. Nondik hasiko naiz? Nahi gena esan za, porque lengo nezan egian aurrena txarra mateko eta ona eman nuen, usake nahi Bueno, gena esango izuetze, izba, ona, esango diet ona? Ona. Venga, vale, ordon, berri ona, lasterketa hau bukatu eta gero, hasiko dela Banakako leia! Ja taldea esartuko dira eta ja bakoitzak egin barko du, bere kabuz eta, bakarrik bere abentura guztia geratzen dena, bale? Ni porkulo hartzatea. Bueno, ikusiko dio. Bale? Banakako leia, ja, uste dute nekan eta batzu behintzat horren esperoan zinatela ja dagoeneko, ez? Bai, Gontzal? Bai, gara igual pena magoin. Zekaderua, hainbeste hor. Hainbeste ameturak hor pasa. Utzi behar. Bueno, utzi behar, ala ez. Ze gauza bada, Banakako leia izatea eta gero arauak eta nun eta bar hori ikusteke dago, bale? Talde gorrilla, konten? Bai, Xoleta, zu zerlako arpega jarri dut ja, Baki, bazkein nora torrien da, semi gendun bakotxan bera dala itxa, baina, bai, gotxu, ja, norbean... Imaginetan gandun be bai. Hori da berri ona, berri txarra, zuetako batek ez duela parte hartuko Banakako lehi horretan. Beraz, hori saiesteko zin bar da Isma? Irabazi gaur. Bale, zin bar da Alex? Irabazi. Noski, hori da helburua. Gaurko irabazi eta gero, etorkizunean ikusiko ze gertatuko den. Baina bat, geratuko da, unifikazio horren atian nolabait esateko. Erreferente modun edo ukitzeko erreferentzi bat, esango dizuet, Ismak parte hartuko dura lasterketa honetan. Ordon, bera jarraitzen baduzue, seguro irabaziko da. Munduko txapelduna, bera hementxe, batzen bakia daukaia. Eta adi, berekin behar du bere lasterketa, baina berak ere kontrolatuko du zuek nola egiten duzuen dena. Ordon, tramparen batetik baduzue, edo zeo zer ez baduzue ondo egiten, berak, tak, ikusiko du. Ordon, adi eta egin gauzak ondo. Gorrotxa, zuk etxenun txekolan egin, eta esan izuen, hori gertatuzkero zigorra jasoko zen dutela. Bueno, zigorra kaso honetan, eta gaurko lasterketan izango da, minutu bateko atzerapena. Orduan, hauek hasiko dira, eta zuek minutu bat beranduago. Bale? Eta hemendik aintzinera izan Banakako leia, kontrolatu behar zaitugu. Gaurkoa gainditu, baina hau inek ez da bukatu Gorrotxa. Osea, guk horre hartu behar dugu serio, eta egin barko dituzu bai alabe etxeko lan horiek. Aholkuaren bat edo zer Isma? Eta nahiz eta minutu bat galduta hasieran, posibilea rekuperatzeko. Orduan, gure auki, hartu denbora gauza egiteko, Larrea eta Gorrotxari bereziki zuen lasterketa egin, taldeak babesarekin zoazte, aprobetxatu, hala ere zure karrera dale bai. Ez du balio, bestiak laguntzea eta nik ez egin gabe. Bale? Sorte hon eta onenak irabaz dezala, bale? Venga, abitu korrika, dorsalak eta jarri, eta venga.
Zigorretzen bada minutu batekoa ez da asko. Ez dala asko, da kriston zigorra, hasiera baten horritxon, agentea aurrerantza doanean kriston tapoia hartuko. Baina ez konfiatu. Bai, hasieran atope. Hasiko gea lasaiago, hori abantaila da guretzat. Behaiek hartuko dute jendia, nola topera juten den jendia bultzaka, hoi, beraiek hartuko dute guk ez. Ba, psikologikamente txartu atzeko dire ja, Bai. Hombre. Erukaltzen abena zelandu dikala ba. Duelu usta be? Edo directo? Ez pentsatu hori. Hori ez pentsau, hori da. Ez pentsau gerokoa. Hoi nire baziko karrera, así que. Asko da, errekuperatzeko alako oztopokin eta holan minutu bat oso garrantzitsua da. Baina egila da, minutu hori guretzat hobea da kentzia hasieran, amaieran baino. Ze hasieran 2000 pertsonen artean minutu hori ia ez dugu nabarituko. Ez que zuk pentsau, zau solan eta mundu guztia zure aurretik pasetan, bum, eta zuk, me cago en Dio, Eta ondo, irabazten bogu, sartzean gara pilo bat gorri urdinen kontra unifikazioan. Apa, Iolea! Torre, gorrilla, beka! Goaz. Hemen txatortzaldu urdinare, beka, urdinak! Bea, jarri mentxe, hauek ataurak aldia lenda biziko, eta zuen minuto bat beranduago, bale? Ai, berotu. Gorriak, urdinak, minuto bat, lasterketari hasiera emateko, minutu bat, bale? Zure errugatik, minutu bateko atzerapena, demostra orain. Oinakan. Bai, rekuperako minutu hori. Hasi da. Alde gorrilla, zuentzea lasterketa hasiko da, 5, 4, 3, 2, 1, ekin. Minuto bat. Bravo, minuto erdina. 5, 4, 3, 2, 1, hasi! Venga, pasa, ánimo, equipo. Baliatzen egan, Venga, Ner. Ya está fresquita, Sí. ¡Venga, Juanito! Venga, Ner. Dale, anda tú. Venga, va, yo. ¡Onda la red! Venga, Ner. Urdine datos, Etzalde gurrutina, Hor behituz nun daude. Zelde gurruti, antxe zelde. Zuzen, hartu zuzena. Venga, pasa, mendi. Venga, Ner. Venga. ¡Que nos pillen, joder! Vale, Anome. Seguí. Venga, va, seguí. Rungon gezio. Venga, hori de. Apa. Venga, gautxe zelde. Venga, hori de. Venga, Larrea, ondo, pasa. Pasa hortitik gane, ba, gorrotxa. Apurtxu eta atakak. Va, venga, espiti. Hoi mendaje hartzako. Nera. Tranqui, Venga, ritmo. Pasa, venga. Bai, emondotze guia. Lasai. Ez da hogando, etxe. Calma, Segi. Zera kutsi bat ez Ismaileri. Puta ama. Bale? Entzestezu? Eta Euskal Herri guztiri. Bai, Aner. Oinez, Behitu gorrian dozte. Lasai, baina ritmon.
Bota behar nozu bota. Hau berak, adek. Larreak erautu zioia, larreak erautu. Oinek, doan guztia da karrera. Oinez, beitu, oinez. Ondo goaz. Hemen lasa, errekuperazio. Bale, bat urdine, bat. Dalan eskatzie, bakarkako lanak, betiko moduen. Antzeudek. Salto. Baja intensidad. Apa ekipo, Arnazketa sakonak. Hartu zurretik bota ahotik, gain kasu, Ez dara tontakeri bet. Korrika, gua baino gipez. Arren ritmo fútbol. Dominik. Venga, Larrea. Larrea, atento. Minik ez da, Larrea. Venga, Larrea, ba. Ondo ba. Oso ondo ba. Berrio galdu begibiztatik, Bituan, hortzeudek. Gorrotza pintzau indau, Sartu dide ja ona, gauri bebai. Venga, hau pixka jaubetza, hemen. Larrea, venga, gora. Gora! Gora hostia tala hori! Zarte zerbeza harra, amoio, Utzi hori bain. Ukontzakun esan dira. Aben dios. Burua jungo zaio! Paretea ez dago ezetako balio, gora! Aurpeio, gora! Segun duzu, Julen eri guztu emon, ez da? Ba, gora! Dale la puñetera cara, Julian. Donatua no, tío. Ez da tarde! Ez ez zaguri, Oza, segun duzu! Mata maioate zer berrua gaiti! Nire palo, Baitu nola dituken amaten. Ibagarrikua. Hostia! Venga. Pasai horretik. Hortik. Bitu biztak. Zango biztareko zuzemen. Kauen dietarra honan, Bera, gazai. Ondo, hori, hostia. Hau bere bakarkako landa da biliten, así que gu, ni puñetero kaso. Gontzal, Lutzio! Hau dek importa una, hau! Guria, hau! Ae! Aldapide gau, Joder, xole, saiatu itena, Iotu, Dios, tío, saiatu itena. Ba ez galdu energie. Larri, venga! Bitu non dagoen gorrotza. Hoen pasatze bai gure, lasai, Ez dut hor pixat, horritzaletaino. No me creo. Hala. Jendia pasatzen egitu, Ganer. Arrea, ba, buru gora, hostia, tegu zurateko zer da. Gehatzen egitu. Ezin dite. Haupa, venga, botako ituko antxe. Bota, beitu! Stop! Begibiztatik ezin diriak iegalen. Horri eurut, zaudek, lasai. Ezin dite. Arte. Vamos 3 kilometros. Ka! Guain, ostakulu arrea. Ai? Eta bitoiamento badator laster. Iztena, guaz! Venga! Que vienen los contrarios atrás. Venga, pasa, echan, ver. Venga, sigue, alza. Sigue. Venga. Celeta, ahora Sí. Se puede, eso y más. Los vascos, tía. Ese es vasco tú. A morir, tío. Hori egane! Segi, karrerilla pixkat hartu! Hartu karrerilla pixkat! Ura! Ez gelditu. Trote! Geldi gabe!
Posibilete guztia imaginatzen. Ez hau, posibilete guzti zitzen. Ez, larrea, tente. Oso ondo. Nik ez zein dut zure zarapun. Ez da, zeu nabil eruten, zeu eruten nabil. Bende saiatzen. Zene posibilete guztia. Ez hau, oin ez zizu, korrik egon dizu larrea. Marines de hierro, muy pronto seréis. ¡Segui! Gorrotxa, lepotik enduke doi, Lepotik enduke doi, labe. Ertitxa baino egiten diu. Venga, segi, animo. Bukara, nik kantatuko jatire. Gudari, borrokatu duzu, zure aberriagatik. Puta madre, venga. Aguanta el verdu, aguanta. Bitio kantatuko jo, badu. Kantatuko jo. Ekipa guztiak. Bai! Larrea ez frena la hostia, hori ja ez, tio. Ze gustoa ikusiko jaten Julian bere hitza jaten. Venga, zoaz frenatzen. Ez dijo frenatzen, hostia. Venga, bubu, gora. Baina ez dotan, pixua galdu. Min pini bileaz. ¡Mito Mayalen! ¡Naiko! ¡Aire a la hostia! ¡Es imposible, no me jodas! Venga, vale. Gauzadek, esirtea geldikan ez dutia. Martxan rekuperatukoik. Osea, David denbora guztien psikologikamente zindot. Naiko ja! Tobeto, Ba, alegia gaur. Bai. Izan bueltarza. Aiz, bale. No ez hasiko zara zutan sinistan. Tia, Kontuz. Atza. Venga. Segi. Venga, va. Ez teke zerre. Segi, ane. Etxo minik. Beatu ondo lurrea, Vale. Karnasako da. Venga, bota. Ale zentzuten dut. Venga. Parau inde! Animo, ba! Aurran dauz! Lasai, ni puto kaso. Ezin entziaztik, nervioso jartzeko itelle. Ondo Mayalen, a tope! Tío, minak dut, ez dut. Dale, que no se te rato. Venga. Berri ratza jonditu porkulo atzaino. Venga, gudari. Ahora, tío, que me ahogo. ¡No te vas! Que jetako baeko su aire a la leche. Si tienes algo, Gorrotxa, ese sí que está que no puede, me cago en Dios. Deporte batek, Ánimo. Tropau. Beaitota ez dau, Sufretan dabil. Eta sufre nada. Ai. Hostia, avanza, me cago en Dios. Hostia, para arriba. Perdón. ¡Aupa, Ispa! Venga, demuestra, ahí. Mayalen, ¿cómo? Ahora has sufrido usted, Mayalen. Me duele todo. Me da igual que te duela. ¿Qué pasa, que no has sufrido en tu puta vida o qué? Venga, va. Oidek. Hordaos, cuerpo de sufrimiento. ¡No, que va! Segi. Ay. Hondo. Estás aprovechando de todo, que no me estás sacando. ¿Qué te por culo? Mira, que te doy una hostia al final. O sea, tendrás morro, tía. ¿Cómo tienes más morro que cara? Joder. ¿Tú eres tonta, tía? ¿Qué tan sabéis? Lasai. A ver. Venga, Aldo. Esto es ineseres, tía. ¿Qué? ¿Está que la botate cosida? Está que no, que se está haciendo, se está aprovechando. Venga, esto planta, Hortik. Venga. Siendo tu zapaldo. ¡Cago en Dios! Venga, va. Venga, seguí. Venga, uno del final. ¡Celeta! Desde que digan la notificación. Es que tiene mogollón de cara porque sé que es mentira, tío, para chillar bien que tiene aire. Está aquí, sufritan. Venga, brother. Venga. La víctima. Venga, vas. No, que va. Venga. Me apela que no quieras, equipo a gana. O sea, Betaola ni Zingola. Oidek. Tío, yo me voy a la ambulancia.
No, ambulancia no hay. Pero buah, te daría un tortazo benetan, O sea... Mira, Galdo, a tomar por culo. ¡Mal! ¡Dios! ¡Venga! Segui. Oye, Gurusune, que te nominen a la puta casa. Oye, Gurusune. Vas a abandonar Arinao. Arinao, a ver, venga. No juegas en equipo. Hostia. Ve hasta la juego, ni juego, Naizela. Hostia. Ez que ekipo bat gara, ez que da, bekerri berderetan pentsetan, tío. La hostia, verá que este juego es punta. Claro. Cago en Dios, la hostia. Bultza atzetik. Se tenía que haber ido la semana pasada. Ni bai, burue bai. Burue bai. ¡Niñata, hostia! ¡La hostia! ¡Niña, qué haces eso, niña! Venga, hostia, toste gorillak, segi! Segi, Segi! Hostia, oye, Zulbe! Segi! Gili, le gané, hostia! Ahora. Segi. Venga. Nieganetik. Venga, ahí. Ahí, venga. Mira, un boss, carrera. Sí. ¡Agásate más! Segi. Venga. Venga. ¡Una venata, tu pelador! ¡Verá Randun! ¡Hostia! Venga. ¡Ánimo! Venga, va, ahora. Venga, ahora. ¡Venga, Godías! ¡Ah, buen Dios! ¡Quillo! ¡Osondo! ¡Joder, Aldu! Venga. Venga, segui. ¡Corvo que está! ¡Venga, opa! ¡Más igual! Venga. ¡Dale, ordare! Anche juego. ¡Hostia, la hostia! ¡Se sale! ¡Sí, ahora, echera! ¡Sumático de delante! ¡Venga, ánimo! ¡A buen día! ¡Dale, Vicky! Mayalen, en los laureles no. Demente. ¡Hola, Mayalen! ¡Hola! ¡Hola! ¡Venga, fuerte! Va, lo han animado ya, ¡Hostia! Obstáculo del Tandire. Vito. Venga, hemendik. Opa, goro. Venga, déjate. Hori da. ¡Ojalá! Mayalen gora, la banqueta sí queda, venga. La banqueta sí queda, Dios, venga. Atza. Venga, vuelta, mamá. Venga, va, Gora, vente. ¡Vente! Venga, va. Venga. Si tú se vas a hacer carrera. Pero que me haces daño. Te jodes. Es lo que hay. Venga, es lo que hay. Va. Opaner. Bueltak ematen nola. Segi. Hauek ez dut inporta, azkenak inporta. Venga, nerantxa, hatxa. Lauenketan. Venga. Sufritueken guztitea alperrik ez izatia, venga. Venga, Larrea. Ustedes, ornaos al buen, tía. Venga. Sufrida purde. Venga. ¡Canijala! ¿Qué va, Nijola? ¡Gorka, me cago en Dios! ¡Venga! ¡Hostia! Celeta. ¡Está yendo, Tisha! ¿Ves que está? O sea, va a hacer lo que se le ponga a la punta de la... Gorrocha al bando, Larrea, va. ¡Larrea, venga, va! Venga, Larrea. Eutsi. Venga, busti arpeiek. Ba, nerba, ja. Lagundi gotzen ekanik. Eutsi makina azkena! Osondo! Venga, va! Corro, va! Garezkezkoa, bera, garezkezkoa! Bat!
Azkenengo zatie, Maialen mesedez. Bitu non dauzen, bitu. Eta hori zukaldo zuen, Maialen. Hori zukiten dakizu. Hori. Venga, Holanda. Segi. Tío. Segi, hostia. Segi. Igo, handak. Venga, segi. Maialen, tiritu, indarra. Zeleta, joan. Gora, entzun. Maialen, azkenengo zatie. Mala hostia tora, que puedes, tia. Bitu non dauen eta hori zuak izuten, tia. Venga, Maialen, ba. Zubakarrik, Venga, zubakarrik. Maialen, mesedez. Venga, hartu, fuerte. ¡Garracha! ¡Joder! ¡Venga, tú! Que no te ven, no me la fantasma que no te ven. Esa sin negar. Gora. ¡No! Erditik. Mesedez. Pasa. 30 centímetros. ¡Vale! Proba, azkura. Va. Vale, lasai, hori. Bate eta ba! Venga! Que no. Teresa. Dame la botella cuando acabéis. Bate eta ba! Dame la botella. ¡Ánimo, tío! ¡Venga! Ez segatu bat bestera Bate eta ba! Igo! Eta! Hora gorotxari bai, izukiztu. Hola, ez zuen laguntze? Arnaz hartu pixka bat, nuru hauki. Ezin da pasa. Venga, vuelta. Bai, alde zuen, hartu arnaza burua esan baiet, da hori zei paso. Venga, bat! Alde zuen, sartu zuen. Ez que, erizatu da. Honekin gaiotzen, irik jezu. Venga, Segi, segi. Hola, hostia! Gorrotxa, hola! Gimnasio nintzen, gimnasio pasatzen du. Ibarkizu esku segatu da, jazta. Egin dira, saltoa burua eta ezin. ¡Lau, venga! Venga. Ez desanimatu hori. Behar ezin dira. Larrea, por la amparo, venga, le hemos traído su venga. Hau azkena. Hode, burua. Ondo da, gorro, venga! Hode, zaten ahorro, gazten ahorro. Eta larrea bat, tente jarri. Hore. Hostia, lau. Ikesateken, Ora. Mogitu urbutzaren, dantzak nire. Venga, findezo no zondo ditzen hon. Ganduko ez du, lehenengo, behar nire, jontzu. Haciendo que no vale? Bai. Eldu ondo. venga, Maialen. Segi honea. Eldu ondo. Venga, segi. Txoino nahi, Ba, aurren eldu. Entzu, larrea berdin. Hartu patxada. Egin dezuia. Vale, hostia. Venga, hoy. Venga, Larrea. Hoy ya se acompaña. Hoy de que está. Venga, Larrea. Aquí, bakira egiten, Mira, pazientziaz. Larrea, venga, azkena. Va. Venga, ondo, Maialen. Maite zaitugu bat, venga. Animo. Banaka. Ondo. Fenómeno, hostia. Gorrotxa bat, ez da be. ¿Quieres algo? Amaitu de. Vamos. Zeleta, se fini. Amaitu de. Vamos, amaituko un circuito eta ya está. Hau paner. Venga, segi. Venga, Ner. Pues vale, pues soy una ridícula, soy una patética. Zeleta, ya está. Zeleta, pasa. Ya está. Pasa, Zazurite. Gozatzen hor. Jon! Enfukame! Holan izango txut.
oin, ezoa zeukiten laguntza bapez, bale? Sufridoko zuze oin, zure taldea sufridingo dago. Ba! Horra! Batera! Máquina! Isma eta Larrea. Venga, bikote, venga. Hemen txatoz, Isma eta Larrea. Venga, talde urdina. Oso ondo, zorionak. Udari, borrokatu duzu, zure berriagatik. Euskadi, venga, beti, ondo da, arrela, bati, Bueno, Seleta. Hau niretzako, zagaitzain. Eskerrik asko bihatuz. Venga, talde gorria, Seleta sartu da, baina azkenak markatuko du denbora, Campamentos, ordu bat, eta 40 minuto pasata. Ya itxun tardi. Venga, Isma eta Larrea, venga. Zuek markatuko zuten denbora, azkenak markatuko du. Pena, me cabe en Dios, baina etxeakun behar. Ez da, ridikulindu programa guzti izan da. Hostia. Dios! Hostia! Kendu kamari! Kendu! Venga, Maiane! Tenía garreste, baina mozgarra kilometro ya zinetela. Kena andaz? Venga, Larrea, venga. Azken oztopoa ya, venga. Dios! Venga, una bien, Dios! Dios, hamdite indeke, Hamdite indeke. Ez zuen sinisten gaina, Jode, han izaleta guazanak. Zu gaitu berdezu, eta zu gaztin sinestu. Y denpora guztien dugu, lehenengo kilometrotik arrasten erua. Ezin dut, zako zizule. Zabez, kantzau besta, ez da kantzau. Punta, erute jugua denpora guztien. Gora, venga, va. Venga, Isma. Bueno, Larrea, zuzera azkena, zuen denbora, ordu bat, 57 minutu eta 28 segundu. Rekuperau eta ikusiko elkar laizter. Venga, animo. Barkamenik eskatu mesedez, Barkamenik eskatu. Gauen Dios. Neuke argoniza bat, neuke. Zungan sinestu behar dezu. Bai, gorro. El de puto pinball begitxetan, jona gaina. Puta madre, deitxututa. Venga, oin denbora dakak, forma jantzeko. Kusiek, Zua, bajatzea, zer den? Hau niretzako, Olimpiada irabazteko morukua. Bien, noste makina. Hau da, niretzako, la hostia. Olimpiadak irabaztida moruan. La hostia niretzako, la hostia. La hostia izen niretzako. Zu gaitik, bitu zan dagoen taldea. Zu gaitik, egon gara denpora guztien, zuri eroaten, zure ganean. Denpora guztien, gure gorputzen ganean egon zara. Eta zein dozu, kejao. Ganea burruken zeletagaz, burruken nigez, burruken danagaz. Eskertu beharrean. Markatu ba, holan ez dire gauzek, Maialen. Holan ez dire. Zergaitik. Ez dakitzu sufritan. Zergaitik. Zeletan, zeleta. Zeran ezin detela. Zein dozu amaieran. Kontu, atzeak ereutzen. Vale, nina hilberbaz, zeleta. Nina hilberbaz. Borrotxa puto amo. Oin atera dana, atera hoi dana. Ze gaina hoa. Zelan nindozu amaierea? Zein doztezu amaierea me bai? Ismaelin Bult, zezan dotzut, ez. Ta zein dozu, zu bakarrik altzo zara. Zauz denpora guztien bestean laguntzezke. Ta holan eskoaz ezetan bez.
Hasieran bai, gaur, subidon, no se qué, no se cuánto, atzo, riki, rekerraka, eta gero zer. 10 minuturo beti berdin. Eta holan ez, oin taldea dau zure erruegaitik dau holan. Eta hori da realidadea. Hasieran kejetan egon zara, joel, bitu izmaz esan dozten, 2 minutu pasa eta razoia mondotze zu izmari. Holan da. Oain, ederri ez egin kasu, Ez egin kasu ederri. Kristona pasatu bilau, Alezetanik, ire amaten, Oi, kiloa sobean dituzula. Oain ja, billar ja, jateagun, pentsau Alezetanikaz. Pentsau, Pentsau. Gorrilla, larri pasaitu bai, Pentsau, jateakoan. Zaindu, ostia. Ta barkatu hain gogorra izitea, behaz, batzutan gogorra izin bada. Gorren, Ze gaur indozune, talderako izin den lotxagarrie. Barkatu behar lotxagarri izin den, Maialen. Segonda denpora guztien zure ganean. Maialen, zure ganean danak. Ba, oin esan dozune? Zeran dozu, mekauen dioz ezin dut, itzi batean, itzi hemen, banoa etzera, ia kumplitan dozun eta egiten dozu. Taldean onerako ja. Eta txarrena geldituko nazela oin. Oin izmal txarrena izingo da, ez da tardure. Larrea ez dugu gabala. Ez, hoi Monkey Bars ez ditu egin Monkey Bars. Teresa, horkati jodi dute, kiston biharra ditzen, baina horkati da kiston biharra ditzen, da zeuke zeuri ez izule, eta tano zerri laguntzen. Kostinti ze Maialen. Bai. Baiza zer. Eta zer esaten denbora guztian, ez frenatu, nada, frenatzen. Juzagolan. Pues ezin nolako, Ez un berri bete. Por culo, nijoa. Gaur betan nijoan por culo, putatxea. Bartolomeo punta, etorri... Gero txorra ez den azte bitxuen, izata kamarian eurrin zer, ze... Kanta gonitxu unos 40. Me cago en su puta madre, me cago en Dios. La que le parió. Nahi zuen txiko, hori bosti nabil. Nahi zuen amabitxe. Trote pixkat eta. Honi bakarrik. Trote, venga gorro, trote, ni bakarrik ni holan. Afterria moruan. Nunau, musika, nunau. Beha, zua zoin, de repente bi pertsona jango dire, zu eta beste bat, Buruegazin, gauzek. Ez alo loko, oin dintuzun moduen, buruegaz. Dena izurratu. Oin abandonatu iten mozu, oin dinotzut, oin. Bai joitan dozu taldea. Abandonain bada, abandonain bardanean. Beha ezein, oin bai, eta gero, etzera, holan ez dira gauzen Maialen. Oin itzon asambleara. Itzon ze pasetan dan, eta ikusiko gu ze pasetan dan. Gaurko klabia nik uste izan dela, azkeneko monki hori pasatzia. Anerrek pasaula eta larreak ja ikusi unen anerrek pasain dula, uste etxi eta gehatu ala ja bentaja handia hartzen egin ala eta buka erantzala eta uste hori izan dela klabiak. Anerrek lan handia egin du, be buruai eskatu jo, guke eskatu jo eta eman digu eta beak etzakan fedia, baina egin du. 5 minutu karrera hasi eta 5 minutuen ja, abandono. Hori lasterketan ez da egiten, egiten dari nau. Buru, Maialen, buru, pixkat. Para echar un pedazo de grito eta esatea Zerata! Itxi bakean! Horretako gauz itota. Hori da gauzea. Itota bagauz, itota gauz. Egozan biktimi entzien aziratik. Hauza, denpora guztien, biktimean egiten. Maialen, bai aldozu ez dakizu sufritan gorputze. Eta sufridin bada gorputze. Dekon min hemen. Oin ez dakozu minik ez da? Oin ez dozu iten negar. Oin, hainbesteko mine badeko zu oin inbozu negar. Oin amaitu da lasterketan. Eta ez lasterketa bertan. Ai, da hostia. Hostia, me cago en Dios, la hostia. Hau, eske ez dakat hitzik. Ez dakat hitzik. Hau ez da ekipu, hau ja da... Urrengoa da infinito. Honek, Gontzal, sobre todo Gontzal, ekipo guztixa, baina Gontzal, Aleskapi, danok, Negane, Odrosuri, Naparra, hau ez da ekipu, hau ja da, familia, gehitua. Itzik ez dakat. Los Floder. Itzik ez dakat. Venga, talde gorria, hementxe. Venga, talde horreina, jarri hementxe, lehenengoa kapitaina, Alex. Venga, jarri hor.
Kamiseta berria eta kilo batzu gutxiko. Bai, bai. Bueno, talde ordina, talde gorrilla. Baina arte bagenikien munduko txapelduna zela. Baina bakarra batek aien ez du sinesten. Tarragona torre, Laster eta geni zorionak. Txapeldun! Eta erras! Eta bazen maila gaur hemen, bazen maila. Baina arte entrenatzailea, hauekin eta, sufritu arazten, baina sufritu behar denian ere, taka. Eta sufritu duzu gaina. Hemen aholkoak emateko horreza da, gero demostratu egin behar da eta erakutsi behar da. Eta ni gaur nire papera hau zen, eta bete dut. Ikusten duzuenez, esku onenetan zaudete. Bueno, eta guzti hau esan da, orduinak zorionak, txapeldunak, gaurka lasterketaz! Gogotsu, entxufatuta, ja atzotik, eta gero nabitu da, ez lasterketan? Eta hastie. Ikusi jasor nola zigoaztien da eta tartia jatena egin alatazea, itxutu gabe, eta guk aurreatutare alare hor segitze ginen. Oidi, Monki, Gorrotxa, kostata, baina azkenean lortu duzu. Eindot. Zentratziat? Burua. Zate zailo, kostatu zailo. Bai, zentratzia. Amiltzeon da inbertzu lasaitu eta benga, hartu. Gaina Gorrotxa, zailtasuna eta presioa. Ja, lasterketa bukatzear eta ezin bukatu. Ezin bukatu. Hane hona zen nublau. Bai. Da gero, venga, taldeki dia, eta venga, Gorrotxa, venga, Ismatorria, eta venga. Da azkenean lortu indau. Anietzako izan da, la hostia. Ez que negarrez ikusi zaitut. Ba, emozionauta. Hala ere, Gontzal, zuk ere, ez dakit ikusi zaitut, aserre edo ez dakit zertzen nuen, Gorrotxare bulkaka hortzen, bai ez? Hemen gaina hemen. Jose, ikustezian, hauek atzetik zetozela, eta hau, eta ez, venga, segi, ozen la hostia ere, ozen momentutan. Radea, nio bera Horretzen da, presio batekin zaudete topen, baina batzutan ez da laguntzen. Bai, zue zorau zaudetelako eta errez egiten zuen gauza, baina Gorrotxa berizeki, larrea berizeki, behar dutena igual momentu hori de lasai hartu, ze Gorrotxa gaina egin zuen lehenengo gaio lagundo, magien ere bai, eta bakarri irugan afatzen zaio. Osea, hori lasai hartu pixka, eskatu pixka besoak, egin dezu. Buruakin, han nervioso, tipo gorri xeatzian, da jo, venga. Bai, momentu zaiz. Ez da bestegi. Azkenean, tita, eta nekane, estrategia zein izan du da, berre nekane. Ze, karo, minutoko atzerapena zenuten hasieran, eta horrek ere ez du laguntzen. Bai, burukin jungea, Gorrotxa atxean egon da laguntzakin, eta geho jungea Naparra eta Bilok ritmoa jartzen. Gorrotxa beti ikusteko urdin bat aurrian. Naparra, igual Gorrotxa nahi hau nekane ikusi zu baino, baina, bueno, ala ere eskertuko du zure presentzia. Espero. Bueno, talde ordina, zorionak irabazleak, eta guztik parte hartuko duzue banakako lehian. Oso aurrera paso handia, hemen txaukazete. Bere, garaikurra, eta ospatu! Eta bengoazten beste aldera. Bueno, Isma, nahi eta ezin. Aurretik atera, eta azkenak helmugan. Bai. Eta zuen artean ere, bulla eta serreak... Hombre, Maialen entrenamenduetan ikusten da oso ondo, eta hori. Gaur lasterketan indauena izin den itzako oso lotxagarrie, zigonda. Denpora guztien, ja zidanean, jagonda ez etxagaz. Ze pasa zaizu ba? Jarrera ja hasieratik-an. Jarrera txarra eta punto. Etxada bakarra gaina, talde bat dagoaz atzian. Bai. Hasieratik eron dugu, Garrea, hasieratik laguntza izan duzula eta etzenula eskertzen, etzenula laguntzarik nahi, baina zure kabuz ere etzenun aurrera egiten. Saiatu naizela, aurrera egiten. Amaieran argi ikusi da ganera. Tubo bat bakarrik igoteko hori koltsoneta umeana. De repente nago horritzoten, Isma! Ze paseta? Inbultz, barkatu, oin sufringo zu taldea sufridu da eta oin bakarrik ingo zu. Eta sufritu. Eta amaitu indau, lasterketa bera bakarrik azkenan. Oza, bai aldau, behar dago ditute, ez sufriduten eta lagundu, ezin de denpora. Eta hor gero seleta hori impotentzia, eta hori, aserrik uste zaitut, baina benetan, Bai, zen zuitxua. Erurten egogan denpora guztina zira-ziratik, lehenengo ostakulotia. Da, ezin det, eske ez da ezizule, ez dakizu sufritzen. Da, ez ban abansetan gainetxoan, frenau, hilde mongatzen. Berak ez ban lagaten, gegu laguntzen berai. Eta zaiatu zarete, bai presionatzen, bai goxo zaten, ze, bueno, Ismak esaten duna, askotan igual, ez da pulla inbehar, baizik eta goxo. Bigarren kilometroan bai, hirugarren kilometroan, jazten zara, venga, Maialen la hostia, venga. Lagarren kilometroan bosgarren nahin gaino zu, oie, txika, bosten jatzun nahin ja. Izteko bakean, me kauen dio no segezatu zu, popatik hartzea eta Karo, bihatzen azute, porkulo hartzea, zen aizu? Zer, baina zen, porkulo hartzen oso bizaldutu larrea. Porkulo hartzen bidali oskuzu zu. Porkulo me cauen tu puta madre. Olago tu puta madre esto esan, Bueno, xere, bueno. Larrea, suave, dana bena paseu,
Tarkatu, da ona bide guztin laguntzen. Bai? Alto ditzutela berba, eske ondo inde kasuik esan duen egiten. Zein binotzun, bertan labinotzun? Bertan labata, ibiltze ambulantzi ditxu bitzat, ez da gizer, etxera juna. Piskate ez da, bagizun etorri zarin da burua, zenbizu biharra ez? Ez abakarri gaina, ekipu noza. Aiora, eta Teresa, zuen neskak zarete ere, eta, bueno, ez dakit laguntza aldetik, igual beste modu batian laguntzeko... Zeke gaitasuna edo, bakazutelako, igual gizasemek igual gehiago bulla eta... Saiatu gara bintzat pixkat lasaitzen mutia bezai. Pertsona dira ibazara, bronka botatzen nola eta seinalatzen azkenen txarreako hartzen orduan. Bronka bota ez, baina lagundu bartzaio, motibatu bartzaio, baina hitz goxokin o... Bestela azkenen blokeatzen da bera bakarrik, bai. Denak hola jartza balin bagia, etzion bueltek emango da. Azkenen saiatu behar da, guri buelta hori eman, ezintzun, horrei buelta eman da aldez, ez da? Niri kaso ikustotzein, honek zua bitzia ziren, honek kaso ikustotzein, zen bigentzan. Talde moduen gauz, bat amagutariko bat joan ningo da, se la suda. Hala, pues que te la sude todo. No, pues te he dicho que si eso me voy yo, porque yo es la que... La reaccionan esan indostezun me la suda. Bueno, vale. O sea, eta ya hori izin de... hombre. En mi puta vida oso esa palabra. Bueno, talde gorrilla, gaur galdu zute lasterketa, eta horrek ondorio bat izango du, noski. Eta izango da, zueteko batek utzi beharko dula lehia. Orduñak, joan aurretik, dakoazete, hoizen, lan batin barra, nor libratuko duzuen talde gorritik. Izen bat behar dut. Eta ondo pentsatu ze badira modu desberdinak immunizatu. Immunizateko, ez? Badakigu, tranqui, ez duzu idatzi behar. Listo, Ni uste, klaro da, hola, larre emango jola noski, aparte gero unifikazioago, pues... Komin zaigu. Baita ere, bueno, ikustalako bakarka hasteanen buelta materion buruai, o... Ez ezateu, bueno. Ikusiko dugu, ezta? Bai. Bueno, larrea, libre zaude, sartuko zara banakako lehian, eta hor ez da taldea baizik eta zeu bakarrik. Berriz ere erakusteko beste aukera badokazu. Eta ze ba gaur ez? Gaur? Bueno, gaur zen Bani ez ematea immunidadea eta beste bati ematea? A ver, ez da logikoa horitea. Hostia. Bueno, ba, talde urdina, eskerrik asko, eta eskerrik asko Alex. Hemen bukatuko da zure bilbidea. Eskerrik asko, ne pazientziatik, no? Azkenean... Hau pazientzia jaukile. Nik ez. Bueno, placer bat izan da benetan. Eskerrik asko. Naiz eta batzuetan jartzen zaren modun. Baina, bueno, bera, lortu duzu betxat bost hauek banakako lehian sartzia. Eta ikus ezagun, ja norbaitek irabazten duen azkenean abentura hau eta esperientzia hau. Joan guztiok eta hortzen agurtu beratu jazta, bale? Bale. Venga. Gogoriak. Segi. Eta gorrotxa, segi fin. Bueno, urrungo azten gauza. Oin da banakako lehia, Bai. Bueno, gauzak aldatuko dirata. Bat, bi, hiru, lau, bost. Venga, bai. Hiru! Zua! Bai, hostia. Beka, biren. Gauza pare bat esan bertu eskote, Rubio. ¡Ey! ¡Soka ez! Hostia! Apukatu ja, hemen bustitzen egituk eta. Osto puta mierda hauekin ze mejoratuko de? Gauza batzukin beste jola. Bale, desburutik edatzen hona egin ze hostia. Zatiok, Bueno, talde ordina oso pozik, guztik jarraituko dute banakako lehian, eta zuen artean, batek ez du hori ingo. Ez dakit inoz ipinea zen nolan, benetan inotzut, Zaila da zu laserri guztia, Zer guztiz kontrakoa zea. Bazuten beste modu bat jokatzeko. Hombre, aurik indori, kriston, aurik indori ondo. Gure ahi berdin ingo gendun, holan da. Eta ez da bukatu. Ja, bakit. Zango izateko zabat, gaur kanporatzeko moduare berez izango da. Orain, inbarrezutena da, zuzenian esan nor jarriko duzuen arriskua. Boto gehien jasatzen duenak, utziko du lehia. Nik ezin dut eman nire... Ez, orduan, orain, aurrera behiratu zuen artien ez hitz egin, eta hemen banan utziko zaituzet leku desberdinetan. Nomino eta kalea. Ondoan jarri bai, Nomino. Zuen artean hitz egin gabe, pentsatu ondo. Venga, banan, joan hurbiltzen. Hola, kolta manda, bizkarra manda oso ondo. Zuzenean kanporatu behar duzuela lagun bat. Oso ondo. Bueno, Aiora, negarrez zaude. Kriston penakin, ez den nire taldekide bat urtean nahi. Eta mine ematen nau, bati nominatzea oso ondo ibili gaur laguntzetan den eta ez du inork merezi jutea.
modu honetan. Teresa, zure ustez, nork utzi behar du lehia? Jontxu, zure txanda. Zure negarrez, Jon? Dardarka zaude motel. Gero eta gorrago, ez? Ja, hainbeste ordu, hainbeste egun, hainbeste sufrimendu, hainbeste izerdi. Horrela da jokua. Bai. Venga, anima. Dios! Nore buruaz pentsatu pixkaten bihar zot. No, zare buruari ezin diozu, ikuskarik eman? Bai, baina ez da beste salidik eta bakit neu junguna zela, argi dugut. Jende ukituta dago, Neu bai, baina ez da, penningut ez da, neu, azken min, hau zela penalten biztot, bakit zela neu junguna zela. Segundo moldegu danok ekipo ondo funtzionegu, edo ze posibilik bai, nor daki. Amaik ikusteko jaioa gara. Bai, hoxo. Gainikan, esperantza pixko bat, bai. pentsatu ez galdu. Vale? Bueno, eta bukatzeko, Isma, jarritzetik mesedez. Tori papera, ikusten zaitut, aserre, ez? Eta batera justu. Hau saiesteko irabazin bartzen. Bai. Ba, ni atzatik jakin nagoen, hau pasako zala. Zeba? Holango nominazio bat izango zala, eta esan nintzi talde guztirik. Daga, animo, egon hemen lasai. Xeri hor lasai. Bueno, ba, Isma, txutik jarri mesedez eta urbildu. Venga, Jontxu, etorri mesedez. Larrea, mesedez, txutik jarri eta etorri. Bueno, Isma, bera zenolok irudia. Ja, seleta izan ezik, gainontzeko guztik, negarrez eta seletak izango du barruan bere zera hori. Bastante dugut, bai. Bastante dugut. Baina, bueno, kontroletan jakimiko da ez, pixkat. Unegu gorra. Bastante. Jotxo, zure negarrez, impotentzia. Ni launa betirago atzitu eta handa betirago guria. Bueno, ba, ez dut gehiago lozatuko kontua. Seletak errandu, berak ekarbi dula bere izango dela kanporatua. Ja, unifikaziorik hasi bintzet. Neure ustez bintzet, ba, bueno, deguna tornada, listo. Bueno, ba, ikur ezagun. Lehenengo izendapena etxara juteko. Ez da seleta baizik eta Teresa. Teresak jaso du lehendabiziko botua. Bigarren izendapena, izen berri bat. Kasu honetan, Jon. Teresak botu bat, Jontxuk bertze bat. Hirugarren izendapena, eta kasu honetan izen bat errepikatuko da. Jontxurena. Jontxuk 2 izendapen, Teresak bat. Bueno, ba, izendapen berri bat, eta izena berria. Aiora. 2 Jontxu, bat Teresa, bat Aiora. Izendapen berria, eta izena ez berria. Aiora. Beraz, Aiorak 2 ditu, Jontxuk 2 ditu, eta Teresak bat. Eta hau da, azken izendapena. Bueno, Isma eta Larrea salbu, seleta, libratu zara. Zuk uste zenuen hemen zu izango zinela kanporatua, eta etzara izanen. Pasan, azten ikusi zen mogun, gauz ikusi bintzete aukera guzti ikusten ditun. Ekipo mogun laguntzen abala esaztien, unifikazio ikusi txeba pentsatzen handana boteu guztiela. Baina, azte, ba, ondo... Guztiak erdiak ustel. Bai. Ba, izendapen honek, erabaki behar du. Nor izango da, kalera jungo dana. Aiora oso negarrez ikusten ditut. Uste oso zerrela edo. Bai. Ba... Ez... Jon. Beraz, Jontxu, zuk 3 izendapen jaso dituzu, eta hementxe bukatuko da zure abentura. Dios! Uixez ba.
Una heldu behar zen dudanak ala. Hostia. Cago en la puta. Cago en Dios. Pena da, Tipo jatorra eta kirolari hona zara. Pena hartu dut, ilusioekin hartu gaino. Hau da. Jazta, venga, zuek aurrea. Besti baino gehiago zate. Ez da, uneaz ginen heldu behar. Baina, aia geha. Ba, Jontxo agurtu mesedez, eta Jontxo zu berekin gatu zea, bale? Bai, venga, batzen. Bueno, ba. Ikusko du elkarre, jarraitu horre, ez etorri beti. Venga, honek seitiko du eta behartzu indar guztia, venga. Animo. Ez dut ulertzen, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Horreitik presioa, horreitik egon azlen nolan. Atzo esan hauen, pasauko dago, ez da denpora duela aiteko. Tratu haukin, haupa agur eta jazta. Azkenean tratue da. Bea, enoa gontoin geha laguntan. Gaurkoagaz, ezin dutze lagundu. Garra, pentsau segun txeseizuna, uizatzu bakarrik. Bitxu zezito zinez, parkatu gala berroitxe, baina pentsau zezito zinez alduaren. Pentsau bakarrik, Ez naz, atakada nahi berroa txartu itxin. Pentsau bakarrik. Da hori tu puta marna pesto sobran ondala. Ez du esan! Pentsau sobran ondala, esan... Ez du esan! Nahikoa indozu ja, bale? Nahiko ja. Karrea guzti hona zebila untzen, hori kamaran esan behar guztien, hori kulpa gazeir roten, hori zentzula eta... Humildada portxu betoin. Ez du esan, esan bat, behitxu, enada mutzen esan bat, baina ez du txarra esan... Ia pixkatzko pila karrete duzen, tio. La hostia, behitxu ze situazio alduarin. Jo, ez gizorratu iten nao, ni... Gozioren un guztia. Gozioren inonan io... Pizkanaka, eta gaina esaten hauten frenatzen nola. Gazki sentitu egiten zait, hori. Baina, bueno, haien iritzea da, eta haien iritzea da. Nik dakanderia, eta nahi azaldu era batera edo bestera, eta behintzen bakarrik dira aitzakiak. Hostia. Es que me lo imaginaba, es que me da... Dios. Hostia, merdin, es que no puede ser. Hostia! Esaten zen larreak ezin dut, baina espada hasi ez izan ez izunik. Ekipoa lagunduko zu hau. Ez ban lagaten laguntzen, ez ban lagaten. Onda, denpora guztien frenetan, bum, ambulantzi ditu, etxan hoie, hori ez taktitude bat, azkenin bagizu norrezatu zen. Da, sufridun bizu, ez dakit sufritzen. No boto bai ontsu. Ez da, dana boto guztien. Ez da? Me cago en Dios, me cago en la puta, me cago en Dios. Esan da gero, ne boto putesima bat ez dut altzen. Leu tratago txartuna boto bat ez dut altzen, zeure boto ibestu hartu baina. Ez da izta golazten dute larrea, ez dut ulertzen. Ez que neu tratago txartu gaina, eta beran botu ez dut hartu, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Kiston ilusionio ez egon gizakutela, hostia. Leu motza baina, ez basileta baina, zetako baina. Nire izin deskertako erabat, azkenan ni lagundun doztu zupillo bat, eta nintzok izin deskertako erabat. Aukera eman. Nire izin hori. Me parecería muy sucio ez denpora guztien esatea, jo, eskerrik asko, zeleta hartu eskue, altzau, zeleta, no seketa, gero de repente nominazioa emon. A ber, azkenen errexena izango zen, zeleta nominatu da gutzako, pues, posto bat etxe genuen. Errezena zen. Baina eske... Zabitu, jaken ni badakiten nola irabazen, ahora que sufron. Urdinen bebai. Zu zara fuertena. Urdinen kontra hobi izango zehazu. Hala da. Hala dia gauzak da, hala dia. Da nik ikusten dutena da, bakarrik izorratzen dutena taldea. Bueno, Jontxu, gogorra ez, azken momentu hau. Oinikan negarritiko gukin. Zer kaso barruan? Pena, bukaraino ezaiatzia eta banakak guan parte zartzia. Porque gu ibiliga programa osua ibili naiz, zeleta eta bestekin batea, karrera guztietan maialen aurre emat. Gaurre, indeu karrera, ni karrera erdin zeleta ezan dio. Ni jan lertutan ikoa, porque haidin emaiten eginan. Zure burua eskaini duzu. Zeo zer entzun dizu esaten ni. Baina hori izatea, ez ondo gehatzati, baina beste kriston ilusioekin eta behaien programa behaiek apuntadi. Ni etorri itzan honea lagun batek apuntazilako. Baina zu dakauzen ilusio berekin, zukin duzun lana, bira nola geratzen nahi zaen,
Ilusio handi, kuadriago apuntatzen nahi cojones, eta nola estalera potro, venga, juningo naiz, eta kastina nintzen, eta ni programa neo naiz oso guztua. Ez que zaude oso entxufatuta, Isma? Eta zeure burua eskaintzia horrela olako momentu batean, ez eskaini utzi bereiei? Oie, pentsauta aukiko zeren, ez da ni esan detelako, hoi klaro. Ala ez, ze batzuei zu jarri duzu horre oso erraz, ez da Isma? Evoluzioa zuena oso ona izan da. Ikusten dezunez, nola zaudete, pena bada, egia esan ez, baina bueno. Hoi izan ematea, beti arriskutsua da. Baina ni zeletan ez nu nahi ematia, hoi klarunekan, zeleta ez nu nahi minako, porque ikuste programako irabazlea bera ikuste, porque dago una puta makina, ilusiokin dago, eta merezi du. Pena bat izango zen, zeleta aleitia programatik. Momentu bera izendatzeko, aurkari gogor bat gainetik kentzeko, eski estrategiak ere hor daude. Hau inbituz bat izetia, ez dala, me voy eskakeando, eta men inbituz zen berda gogorran kontra. Zeleta gogorra da, eta igual finalian zeletakin enfrentatzena merito asko zondio datka irabazi ezkeo. Berak espero zituen botuak? Bea fuerte ikustealako. Eta ze gertatu Larreakin orain? Larrea niretzako aurrenengo dueluan behar guga. Gorrotxa demostradu gaur korrika gehiago dela, eta Larrea korrika oso floja, buf. Bueno, Isma, ez zer esan nahi, nik uste oso kirolari hona dela, jarrera eta dena. Bai jarrera, bai ilusioa eta baite txintxu bat zara ez dakit. Onbila ikusten duzu, baina nahiko goxua, hola da, konkursoa eta pena baita izan da. Ni aldetikan, zuri ondu, ze bakuntza nahiko lehen abdominaleko erakusten nahiko txuzgun. Eta bueno, hori jarraitzeko bidean eta bueno. Norbaiti ez zer esan nahi, mezuren bat edo hau zure momentua. Ez, porque ne harreta ziko naiz eta... Pues así, motel. Zer, oskarrik asko da. Familia daukazu, semerik edo? Bai. Pues hortzen daude, atia behiratzen. Erranet, dios hau atia bai jatorra eta bai humila eta sakrifikatua. Judit eta Males. Eta Andria ere bai ez. Noski? Zuen gatik. Noiz izan du da, negarren duzen azken aldia. Buf! Venga. Bueno, guere unkitxiko gara azkerian. Sigue, hola, beti bezten jator eta handi izaten, bale? Venga, animo entxo, jarrai torta, venga, nire zizulata. Bai. Opa gorriak! Bestek ez da iz estrategia biliko, gu indarra. Ezin det. Zo gaizki. Beita jarraitu ditu. Corri! Venga, ¿dónde hay ya? ¡De puta madre! ¡Aupa, Iraurgi! Bueno, maile falta da. Bai. Pasak esko buruz. Bai. Zemo zentzatila. Ondo. Lasterketan, Bai. Lasterketan ezin genuen gehiago gogoiz eskatu nintzen. Bai, zeu, bai ez? Danaz gendun emon, azkenin maialen eruten egoinela da. Zer maialen? Medikutik? Zer esan dizu ba? Rotura muskular, ligamentuak ikututak, oinaz jartzeko lurrian, ni joan muleten bila, benda jarri date. Contusión postraumática rodilla derecha, lesión por posible rotura parcial. Proba jarraitzen du aurrea, orduan ez da momentua usteko. Hoi garbi uste dut, osea jarrera eta hoi beti aurrea joteko. Mina dakazu gaur ez entrenatu, baina reposoarekin nahikoa izango da, larunbaterako behintzat hor egoteko eta ahaleginak egiteko. Talda torpegia. Aldaturako. Hemen ez gauden lagunak egiteko. Proba bezaren dira, zu ere gora izan dana, talderen kaltagarria izan da, baina aurrera zaude, eta jarraitu behar duzu. Zetxak jundianak, seguraski ikusten bezu horrela, ez altu, jode, nitxan eta larrea horrela, animo, aurrea eta segi aurrea, zaude lehiakitan horrendikan, Bale, osea, belauna zaindu eta animo. Venga, zaindu. Bueno. Zeu izate berak esan dodana. Ez que ni azkenan ondingo minduten, ni azkenan oin minbak ezin dutxan zenbon.
Giro txarra, eganetik aurra arte, ina belaunan, baina esan dakatena, ematen du gezurra dirudila. Ibale bakuntzaien behar detela, eta gaina ibale dirudi gezurra dara. Disgusto handia, hartu taldeak. Ez gure espero olako reakzio. Ikusi juten aurpegiak zidan que mentira más gorda, eta nik kriston mina diat. Medikoak esan ez jartzeko oina lurrian, eta hori gun behar dut. Nea nahian etxa hartzea muleta pare bat. Eta gaina gezurra dara dirudi, eski bien. Eta kide pentsatu ja. Ez da bakarrik mina belaunekoa. Baita ere, bera igual ez bat ikusten giroa eta bai hori da, burua, azkenin igual ez du nahi. Nik konpromeso hartzen dut bera animatzeko eta astebururako saiatzeko. Inorrek ez esatea ez da arratsaldeon. Inorrek ez da behiratu, ez dakit. Ez nuen espero lan zianako. Morro ematen hau, horreino iristea dela. Kontur, bihatzea. Aldeuk interestxu bat ebono, ekipo parkatu osteit, o individualmente ostia zeletaz txarte portentzen eskerrik asko laguntza harren edo, a ber, ez dutela eskatzen esamizten nipe, baina berak ez hori ikusten neukun mina berana, ez? Bera sentitzen da bakarrik talde guztian kontra, igual animatzen badiogu ja, berak emango du ja bere parte. Meritua baka, beria baka. Bai, arpeile monda. Ez da nahikoa zuetzako, garbi dago, eta bueno, eta jontzako ez da ere. Uste, bueno, esan dago bea, eta gu hemen gaude entrenatzeko. Estik ega? Bera, pixka neka? Basta. Buelta juntatu hori. Ema, maiga, bazte. Pa, gora, eta gero utzi. Pa! Venga, landu dugu korapilorena, landu nahi ez duen bezala. Eta alderantziz, hobeto. Justo mila gaztu gan, ez? Horiko abietu dik eta bestean gauian zabaldu. Esan. Pa, gehi. Hori, eta indarra egin bere zuan garekin eskorni maia. Bai. Azkenean lehiaketa baita gaude, uste txorekiri gutxi, eta egurra gehiago. Txapeketa baterako. Gero pertsona bezala, nahi zuna. Hoitan emango dugu. Orduan, bueno, hori ere bai ikasi bardu beak ere bai, ez da zure bakarrik, orduan, bueno. Gaur urdinekaz kontaktu edeko moduen, de momento bakarrik ezagututen dugu lehiakide moduen, eta holan eroaten gara. Beha gero fijo unifikazioan ezagutin goguz eta ezagutuko gu beste parte bat. Eta izango da ezberdine. Ba, ezke de momento. Eskerik asko. Bai, suerte. Kaixo, Gorrotxa. Kaixo, zelan. Ondo zu? Lego, ondo. Ondo gaurkozik. Pizka maiatuta, baina, bueno. Ana, alkixa, baina ez dakizetako da alkixa, horrekin nintxa, baina, bueno. Zuri alfombra oso ez ez du. Gure aurki propio dakau hemen. Opa. Hora. Este honetan etxeko lanak diferente dituzu. Baskula honekin emateizkio 2 kilo diferentzia aste beten. Gero aurreko asteko 100 gramoak hobeto. Aurreko astean pixua zen 89,600 eta honetan 87,600. Bai, gauzak egin behar dira, ez dela, gero baki guzapatzen da, gero komeriak. 2 kilo. 2 kilo. Kilo 800 grasa, 2 kilo totalian. Beste diferentzia da pikin bat muskularki galdu dezula, ez da diferentzia handia, bai? Baina, bueno, aste honetan oso ondo. 2 kilo, bi, heavy metal! Apa, kabezos. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi! Aquí. Jardim askortu nahi, Poliki hor, seletadak, poliki, Beste erabili indar guztia, teknika. Zoraki.
gabe, Aitor, Hobeda poliki joatia, indarra galtzea baino,